Kaixo, ni Odei Jainaga naiz, euskal kirolaria. Ikusi aldo zuen ere Xabalinako bideoa? Horrela ez bada, zeren zain zauzi, joan YouTubera eta bertara aurkituko duzue. Eta horrez gain, arpietu kanalera. Gaur ez gara Xabalina sarituko. Gaur, nire etxera ikutziko zuet. Goazen! Basketen Fundazioan helburua euskal kirolari ez profesionalei baliabideak ematea da. Nazioarteko goi mailako lehiaketetan parte har dezaten. 2007 urteaz geroztik, 51 kirol disiplinatako 140 kirolari baino gehiago bekatu ditu basketimek. Alde batetik eskaintzen da laguntza ekonomikoak, beka modura, eta beste alde batetik instalazio ezberdinak, ez? Neri adibidez, emote ez da etxe bizitzako beka moduan, residentzian. Netako basketin momentuan ere etxia da, ez? Hemen bertan dauzen pertsonak lanian eta nire familian parte moduan dira, ez, ja. Aurten arte, 3 urtetan, nire bizitza izan da goizetan unibertsitatera igo ikastera eta arratzaletan entrenamentu hemen. Eta, bueno, gero gabian goizan bizitianekin bizitza sozialtizia dain, Bani sartu berria naiz orain basketimen. Nire kasuan hemen entrenatzeko aukera izatea gelatik jaitsi eta entrenamenduai kriston denbora ematen dit gero beste gauzak ikasteko edo deskantzatzeko aukera ematen dit. Goi mailako kirolari izateko bide hortan, basketimek laguntza ondixea moten dezku, ze dakauz hemen medikoak, instalazioak, teknikariak. Orduan, bide hortan laguntzaile moduan dauz, ez gure albuan. Ni esnatzen naizenean, jaisten naz, da lehenengo entrenamendua egiten dut, dela edo ergometro edo pesak, da gero egin baldin baditut pesak, deskantzatzen dut 20 minutu edo eta bigarren entrenamendua egiten dut. Eta arratsaldean, Getxoko Raspa Sarron elkartera noa uretako entrenamenduak egiteko. Eta gero hemen dago tekniko bat, Julen Erauzkin dena, da ere laguntzak ematen dizkigu arraunlariei, teknikoki edo fisiko aspektuak edo horrelakoak. Aste egunetan Getxon bizi naiz. Eta gero normalean asteburuetan Gasteizen izotz pistara joaten naiz. Unibertsitatea Bilbon daukat, osake errezagoa da niretzat hemen bizitzea. Hemen egoteak, nola kirolari desberdinekin gauden eta bakoitzak bere esperientzia kontatzen ditu, azkenean familia txiki bat sortzen du hemen. Oina benetan ikusten duzu ze aukera dituzun ez, realitatean. Eta, olimpiadara joatia izango zen, zer esentia ditxia esatea. Joan gara olimpiadara. Beti esaten dut, nire hurrengo helburua beti dela hurrengo entrenamendua. Horrela eguneko lanak, detaileak edo gauza txikiak hobetzeko aukera ematen dizu horrek. Paso joan behar gara, lehenengo Espainiako txapelketa jolastu behar dugu. Eta irabazten baldin badugu mundiala daukagu. Eta puntu nahikoa lortzen baldin badugu, gero Beijing 2022 olimpiadak hor daude. Ametsa baino helburu moduan ikusten dut, ez? Ametsak azkenean, ez dakit, ametsak helburuen gainetik dauz, bizka zaila badia lortzeko. Ikusi duzue nun bizi garen euskal kirolariak, ezta? Dena den, zuek ere izan zaitezkete euskal kirolari. Eta gogoratu, YouTubeen euskararen partida 22 iritsi arte.